Egunon denari, Euskal Aldia dela eta behemen gira, berriz bibirekin, yoga saio baten egiteko, noski, Euskaraz. Oinutxi yoga, nabe, beti Euskaraz ari bait gira. Ara, behira, eraz hemen badugu ari gunea, erran bezala, oinutxi yoga, beti Euskaraz ari bait gira. Ados zira, bibi? Bai, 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 bai. Bo, eta prezistez beketxean, yoga pixka bat egiteko bibirekin. Ara, horretarako, ebe joanen gira, gure tapixetara, eta gaur, be animaliak deskubrituko ditu. Ados? Edo animaliak bezala eginen. Eta noski, momentu gozo bat pasako dugu elgarrekin. Are, tapixetara! Atxikitzen duzu Euskal Herriaren afitxa. Beraz, horretarako. Ebe, lehenik gorputza pixka bat esnatuko dut. Beraz, eskuak gurtziko ditugu. Eta bere katuko dugu pixka bat aurpegia. Begiak, begien azpian, materak, sudura, ezpainak, eta bizarra. Eta joia, txitsa batzu buruen lan egainean. Eta pixka bat besoa, esnatu besoa. Txarra, tripa, ipurdia, apzako bat. Eta beste zaua. Eta sorboldak, jaunbitu sorboldak. Gibererat, aintzinerat. Gibererat. Ezikintza. Eta lehen animalia izanen da untza, eta untza, badakizu biziki kuriosa da, eta eskuinetara begiratzen du lehenik. Gero ezkerretara, bere begi handi handiekin. Azpira. Berriz. Eskuin. Emek ezker. Bainean. Eta pean. Eta begira. Muntzak aurkitu du. Pinpirin bat. Eta, baukizu nola den pinpirina. Pinpirina bere egoak mugitzen ditu. Airatzeko. Pikain. Eta, pinpirinak pausatzen da lore baten gainean. Beraz, ikusten duzu, nire ipurdiaren gainean orekan naiz. Nire orkatilak atxikitzen ditut eta belaunak alboitara irekitzen ditut. Kasu ez da erresa, behar da orekan mantendu. Untxa. Eta lorea izten da, eta loreak bere ostuak irekitzen ditu. Ja, berriz, ostuak izten ditu, eta irekitzen ditu. Eta pinpirina berriz, lorearen gainetik
airatzen ikusten dugu. Eta bapatean, pinpirinak, nori ikusten dugu. Igela. Eta igelak euri bat ikusi du eskuin. Ezker. Eta bere mila ateratzen du. Eta bai. Eta. Igelak bere bidean kako karakoila gurutzatu du. Ezagutzen duzu, karakoila kako? Kako bilbi bere etxean kukutua da, kibitzen da. Eta goxoki pausatzen da bere etxearen barrena. Maite du goxo-goxo bere etxean egoitzea. Eta kako altxatzen da, esnatzen da. Eta goxoki bere etxetik ateratzen da. Eta begira. Kako zerura begiratzen du. Eta arabots bat entzuten du. Egun hauetan ikusi dituzue pasatzen zerua. Begira. Bi. Oinak ergarturik. Eta besoak mugitzen ditut. Lertxunak dira. Lertxunak Afrikara joaiten. Besoak mugitzen ditut. Begira. Jarririk egin dut horiek ikusiko duzu. Baina normalki xutik dira. Eta besoak bakarrik mugitzen ditugu. Lertxunak bezala, zeruan airatzen dira. Eta besoak mugitzen ditugu. Eta sorbaldak mugitzen ditugu gibelerat pixka bat. Eta entzinera. Eta badakizue, zein animalia ikusi duten lertxunak Australian, adibidez, krokodiloa, kasu-kasu, krokodiloa, kriparen gainan betzadita. Eta uretan igeri egiten du. Eta krokodiloak ito da pixka. Eta pausatzen da instanteño bat. Eta berriz igeria. Eta berriz pausatzen. Eta deskubritzen ditugun animalietan urrengo animalia
Bieskoak zorbalden azpian, oinak kolaturik, eta bere bularra luzatzen du. Zugea eta zugea lurrean lerratzen da. Bere triparen gainean, emeki emeki, aintzina doa. Eta biberka. Eta zugea bere xiloan kukutzen da. Badakizue. Nor ezagutuko dugu nora ezagutzen duzu esorne. Pintxo xakoa. Erre bai. Biziki konten da euskaran dien izaitza. Edaz, dede buztana, mugitzen dut. Eta bai. Eta, bapotzen nire. Eta zangoatxatzen du, eta beste zangoatxatzen du, eta gero, beharret. Kako bezala edo lapinarro. Bilbile egiten dira. Pixka bat pausatzeko. Zuen, urrengo animali hau biziki handia da. Eta Afrikan bizi da ere. Eta begira, bat ditu txitiak eta lepo luze luze bat. Eta bai, lepo luzea. Lepo luzeak hartzen ditu ostoak zuhaitzetik eta ostoak zuhaitzetik jaten ditu. Eta bat batean gure lepo luzea egarri da beraz. Ura edatzen du, putzu batetik.
da berriz. Prez da. Ostoak jateko. Badakizue, zein den, gure gaurko urrengo animalia. Beltza da, eta pata hainit, zortzi pata usten dut baituela. Pata baditu, eta armi armasare batean, bizi da. Berak egiten du armi armasarean. Moite duenitz, nantza egitea. Beraz, zango bat altxatzen. Gero bestea. Eta ezkerra eta eskuen mugitzen da. Hala. Eta armean maita gero. Eta optzen da, asian bizi den. Animali irringarri bat, xuria eta beltza da. Ile txua eta bambua jaten du. Eta maite duen itz kulunkatzea. Ezkerretesko. Eta bai, panda hartza. Eta panda hartza, barak izan baita duen hainit, zangoak irekitzen ditu, pasatzen ditu bi eskuak tartetik, eta txalo egitea, txalo, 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 txalo. Eta bete. Irri garria da, panda hartza. Eta... Azken, azken, animalia, animalia hau itxasuan bizi da. Eta, hainitz maite du, etzanik egoitea, itxasizara, itxasizara, geltzi geltzi egoiten da. Uainak, ondartzan, gerturatu, ondartzara gerturatu eta urruntzen diren bitartean. Beraz, itxasi zarra egiten dugu, eta goxoki, pausatzeko prestatzen gira. Irudikatu itxasi zara, ondartzen arroka edo arkaitz baten gainean, etzanik eguzkitan, goxo, goxo. Eta zuek ere etzan zaitezte, goxo, goxo. Ondartzen bazinatze bezala. Lantzai batu. Egiak itxi. Hoi batean etzanik bazinatze bezala. Eta irudikatu. Guaina. Itxasuan. Eta nola sanditzen zaizte? Ex
Zitaturik edo lasai lasai. Lasai lasai, ni bedere. Lasai lasai zen izten nahi. Eta zu bidi, ba, bidi ere bai. Monstro berdea bezala. Lasai lasai. Zain dituzuen oinak lasaitzen. Zangoak. Eskuak triparen gainean ezartzen agitut. Zain dituzuen bizkarra lurrean. Esoak lasai lasai. Aurpegia lasai lasai. Batzuetan, pipiketanik, ez girelarik arribatzen lo egitera gauean. Ariketatxo hau egiten dugu. Eskuak triparen gainean ezartzen ditugu. Eta senditzen dugu. Gure tripa hanpatzen, olentzeluren tripa bezala. Eta tipitzen. Eta horrek hartzen dugu gure arreta. Senditzen dugu gure tripa handitzen. Eta tipitzen. Eta bukaera, pazientzia baldin badugu. Ez badira enerbatzen. Loa. Bakar-bakarrik etortzen da. Lasai-lasai baitira. Berde-berde. Monstro berdea bezala. Oroitu, Euskaraldia dugula, betetik usten, beraz, ari gunea, ari-ari, Euskara, are, aio lagunak, aretzen zailo bibi, aio, aio, laizte garte.